Nafarroan 140 koronavirus kasu berri atzeman dituzte azken egunean. 200 persona ingresatuta daude, hoietako 42 lagun zainketa intentsiboko unitatean. Arostegiaren proiektuaren aurka mobilizazio ugari egin dira asteburuan. A15 autobidera nazioarteko trafiko astuna desbideratzea eskatu dute hainbat lagunek 121 errepidean 11 mozketa eginez. Txibite lehendakariak publikoa gizarteak duen ondasun handiena da nabarmendu du. Itoizko ura pasaden astetik Azkoienera iristen ari da Nafarroko ubidearen bidez. Nafarroko gobernuak foru komunitatearen kaudimenaren berri emango die Nafarroko zorreko balizko inbertitzaileei. Lurralde kohesioak 1.700.000 euro inbertituko ditu toki erakundentzako laguntzetan despopulazioaren aurkako ekintzak eta inbertsioak bultzatzeko. Iruña berdea da programak lantegiak ateraldiak eta aire zabaleko gimnastika eskolak proposatzen ditu udaberri honetarako hiriko parkeak eta lorategiak balioesteko. Nafarroko 36. kirol jokoeko 20.000 kirolariren parte hartzea izanen dute. Giza eskubideen urraketari buruzko Los Nadies erakusketa ireki dute. Igandean 1.370 PCR eta antigenoen testak egin ondoren 140 koronavirus kasu berri azalaratu dira. Positibo tasa 10%, dago une honetan. Etxarriaran atzeman dira 11 kasu berri, Alsasu eta Noainen 7 kasurekin, 6 kasurekin Arbizu, Ermita Gaina eta Zangotza, 4 kasu berrirekin Burlata, Txantrea, Miranda de Arga eta Barañain. Iruñerrian 32 kasu berri agertu dira. Une honetan 200 lagun ingresatuta daude eta hoietako 42 zainketa bereziko unitatean hartatuak dira. Pasaden astetik zeozer jaitsi da kutsadura berrien kopurua, baina ospitalaretako presioa gora egin du. Igandean 1.975 txerto eman ziren foru erkidegoan, denetara 189.718 personak txertoa jaso dute eta 2 dosiak hartu dituzten personak 55.666 lagun dira. Lekarozko arostegian egin nahi dituzten 228 etxe bizitza, hotel bat eta golf zelaia eraikitzeko proiektua geldiarazteko protestak ez dira akituko. Lanak bertan bera geratu arte horrela adierazi du Arozta mugimenduak. Ostiralean akanpadarekin abiatu zen eguna, larunbatean batzarrea eta konzentrazio egin zen Lekarozen. Aroztak mugimenduak salatu duenez, aroztegikoa indarrez inposatutako proiektu bat da, udalerriz gaindiko eragina duen plan gisa bideratu dutenez, PESISA, Baztango udalari eskumenak kendu dizkiote, Baztango lur komunalak enpresa pribatu bati ematea ahalbidetuz. Nafarroko gobernuari herritarren hitza errespetatzeko eskatu diote. Gobernuak bere eginkizuna betetzen ez duenez, gure esku dagoen guztia eginen dugu proiektu hau gelditzeko errandute Arozta mugimendutik. Gaur hemen elkartu gara Aroztegiako pelotazo urbanistiko txikitzailea salatzeko eta gelditzeko. PESIS bidez tramitatu dute hau. Baina zer da PESISA? PESISA trikimailu juridiko bat da. Bertako administrazio eta herritarren erabakien gainetik pasatzeko proiektua inposatzeko interes orokorraren izenean. Herritarrei lurrak ebasteko, erabakitzeko ahalmena ebatzi ziguten lehenik. Hori da PESISA. Herritarrok hasieratik ulertu genuen gutxi batzuen intereserako baino ez dela, eta haunitzen kalterako. Horregatik egon diren 2 herri galdeketetan, Lekarozko herrian lehenik eta Baztan mailan ondoren, herritarrok ezezko borobila eman genion proiektuari. Proiektu pribatu bat interes orokorrekoa. Proiektu honek gure herria gaur den bezala suntsituko luke. Gure begiz ikusi dugu aste honetan zehar. Gure hizkuntza, kultura,
bizitzeko modua hankaz gora paratuko luke. Herri bat suntsitzea alda interes orokorrekoa? Kasu, gaur, Lekarozko herritarrak gara bihotza minduta dugunok. Baina proiektu hau gelditu ezean, aurrekari arriskutsu bat izanen litzateke. Bihar Baztango edo Nafarroako bertze herri batean ibiltzen halko zuten pesisa olako bertze proiektu pribatu txikitzaile bat aintzinet eramateko. Ezin dugu olakorik onartu. Proiektu txikitzaile hau bai ala bai gelditu behar dugu. 11 aldiz erran dugu, eta behar den guztietan errepikatuko dugu. Aroztegia, geldituko dugu! Aroztegia, geldituko dugu! Aroztegia, geldituko dugu! Urteetan jasandako istripu larri ugariren ondorioz, segurtasun neurriak areagotzea eskatzeko protesta eginda ostiralean arratsaldeko 7:00 121 A errepide nazionaleko 11 toki ezberdinetan. Eskualdeko udaletako ordezkariak, Oronozeko suhiltzaileak eta errepide alboetako bizilagunak parte hartu dute protestetan. Bizilagunen segurtasuna bermatzen ez den bitartean nazioarteko garraioaren desbideratzea A15 eskatzen ari dira behin eta berriz. Gaurko helburua da Nafar gobernuari eskatzea egin behar duen N121 errepidean segurtasunean irabazteko. Bai, guk badakigu, errepide hau ez dela segurua, 11.000 ibilgailu pasatzen dira hemen egunero, horietatik 4.000 kamionak, belateko tunelak ere ez dira seguruak, Europako segurtasun araudia ez dute betetzen, eta guk eskatzen duguna da nazioarteko trafiko astuna A15-tik desbideratzea. Nafarroan hasierarik eta bukaerik ez duen garraio trafiko astun hori, belateko tunelak legalak izan arte eta 2+1 obrak jarraitzen duten momentu guztian trafiko hori A15-tik desbideratzea horrek segurtasunean lagunduko duelako. Vosotras, como Dirección Pública de Navarra, lo habéis dado todo en esta excepcional situación. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak publikoaren aldeko apustua egin du gizarte honek duen ondasun handiena moduan. Hala azaldutu Foru Gobernuko 80 zuzendari orokorren aintzinean Baluarten ospatu den zuzendaritza publikoaren bigarren topaketaren baitan. Koronavirusaren izurriak atzeratutako zita honetan osasun krisiaren urtebetean egindako kudeaketaren balantzea eginda. Remirez eta Ayerdi lehendakariordekin eta gobernu taldeko kide gehienekin batera lehendakariak gogarazi du pandemiako hilabete hauetan administrazio publikoa agertoki konplexu batean lideratzea zela helburua. Ziurtasun gutxirekin eta zalantza askorekin eta behar bezala egin dugu. Horregatik, zuzendaritza nagusi guztien ahalegin kolektiboa nabarmendu du. Salbuespenezko egoera batean dena eman duzue eta gertaeren bidetik erakutsi dugu ez dagoela politikaren eta teknikaren arteko uzkurdurarik osagarritasuna baizik esan du. Koronavirusak eragindako egoerari aurre egiteko erabakiak batzutan eztabaidagarriak. Baluarten biltzen ziren personek hartu dituzte zuzendaritza publikoko kide gisa eta hori ez da beti erraxa izan. Txibite lehendakariak gogarazi duenez eta zuzendariek guztion onerako kanal gisa duten garrantzia azpimarratu du. Askotan denbora horretan gaiz txikiena aukeratu behar izan dugu, baina erakutsi dugu, inoiz baino gehiago zuzendaritza publikoa ez dela, teknokrazia ez dela jada, araututako prozeduren aplikazio inpersonala, aitzitik gizartearen lidergoa bilatu behar den guztion ongia zabaltzeko. Lehendakariak nabarmendu du pandemiak indartu egin duela koalizio gobernua krisiari aurre egiteko konpromiso solidario eta mankomunatu batekin. Ez gara gobernu partekatua, gobernu komuna gara eta gure leialtasuna are indartsuagoa da azpimarratu du Txibitek. Legegintzaldiaren erdialdea eta aurretik geratzen diren proiektuak aipatuz. 2 urte oso geratzen zaizkigun gure erantzunkizuna gauzatzeko eta datozen belaunaldiengan pentsatzeko eskatzen dizuet, ez hurrengo hauteskundetan.
denbora horretan Nafarroarako gizarte eredu berri bat sortzeko oinarria jartzeko ahalegin handiagoa egiteko eskatzen dizuet. Se ha reforzado mediante la cobertura de las vacunas y la toma Hoy es un día muy importante para todas las personas que apoyamos el desarrollo del Canal de Navarra. Itoizko ura pasaden ostiraletik Azkoiengo ureztatze eremura iritsi da. Nafarroko ubidearen bidez, Fernando Ziriza lurralde koheziorako kontseilaria Ramal de Larga izenekoen urtebete lanean eman ondoren, 1226 hektarea berri ureztatzeko lanen lehen frogetara hurbildu da. Bisita hontara Bernardo Zirizaz gain Pedro López obra publikoen eta azpiegituren zuzendari orokorra, Joaquin Puig sail ureztatuen arduraduna den Intiako azpi zuzendaria eta Juan Carlos Castillo Azkoieneko alkate etorri dira. Zirizak azpimarratu du Itoitzeko ura Azkoienera iritsi izana eremu honetarako eta orokorrean Nafarroarako une garrantzitsu badela. Datozen egunetan baimenduko da eremuko 340 nekazari inguru udaberriko laborantzak kalitatezko urarekin ureztatzen hasi izatea. Nabarmentzekoa da iruditzen zait aipatzea Nafarroko eremu baten gaudela zeinetan nekazaritzak foru komunitatearen ekonomiarako garrantzia berezia duen esan du kontseilariak. Bere erranetan, obra honen garapenarekin Argaren adarreko eraikuntza guztiz osatua geratzen da. Urras erabakigarri eta ukaezina da Nafarroko ubidearen lehenbiziko faseko edapen proiektu globalari amaiera emateko horrek ekonomia, gizarte eta lurralde kohesioaren ikuspuntutik suposatzen duen inplikazio kontuan hartuta azpimarratu du Ziriza kontseilariak. Ura Itoitzera iristearen ondorioz lehenik eta behin auditeria orokorren garbiketari ala nola ureztatze sarea eta hau osatzen duten elementu hidraulikoak doitzeri ekingo zaio. Jarraian, parzeletako zerbitzua garatuko da hoiek doitzeko asmoz. Modu honetan hoietako laborantza eta ekoizpena abian jarriko da udaberri udako hazkuntzak ezartzea ahalbidetuz esaterako artoa, tomatea eta piperra besteren artean. Argaren adarreko obra 2020ko apirilean berraktibatu ziren pandemia hasieraren erdi-erdian hasteko existitzen ziren ureztatze, erreten eta bide azpiegitura guztiak eraitsi ziren eremuko oztopoak ezabatzeko asmoz horrela, ureztatze sarea, kolektoreak eta bideak birplanteatzeari eta exekuteatzeari bidea emateko azken hoien edadura 57.000 metro baino gehiagokoa izanik. Ekonomia eta Ogasuneko kontseilaria Elma Saizek eta Ekonomia eta Garapen Enpresarialeko kontseilaria Mikel Irujok Espainiako eta nazioarteko erakunde eta inbertitzailei laister egingo den zor jasangarriaren jaulkipenaren ezaugarrien berri eman diete. Pasaden ostiralean eskualde indartsu, fidagarri eta iraunkortasunarekiko konpromiso sendoarekin inbertitzeko. Saiz eta Irujo kontseilariak topaketa telematikoa egin dute 30 erakunde eta inbertitzaile nazionalekin eta nazioartekoekin. Pero también tenemos otros indicadores que hemos ido presentando a lo largo de estos días. Me acompañan en la mesa la directora de Servicio de Infraestructuras Locales, Cristina Toledano, y el jefe de sección de Información Local y Lucha contra la Despoblación, Ángel Labian. Lurralde kohezioko departamentuak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bidez 1.700.000 euroko bi laguntza deialdi egingo ditu laister toki erakundentzat, despopulazioa arintzeko ekintzak eta inbertsioak bultzatzeko. Udal zerbitzu publikoak hobetzen eta edo handitzen lagunduko duten bi diru laguntza lerro dira. Nafarroko 4 udalerrietatik bat despopulatzeko arrisku larrian dago departamentuak egindako azken azterketaren arabera. Arrisku bizian dauden herrialdeak dira Eskarotze, Auritz, Garralda, Agoitz, Elo, Urrotz, Zangotza, Lizarraldea, Larraun, Leitzaldea, Baztanbidasoa, Sakana. Que se basaba en la determinación de unos criterios a aplicar en los municipios.
Iruñako udalak berriz martxan jarriko du udaberri honetan Iruña Berde da ekimena, zeinak pandemia garaian askotariko jarduerak eskaintzen baititu aire zabalean hiriko parke eta lorategietan, naturarekiko loturak sendotzeko eta ongizate fisiko, psikologiko eta soziala modu seguruan sustatzeko asmoz. Zehazki honako hau eskainiko da, hiriaren inguruneko hainbat zonaldetatik ateraldiak, natura eta ingurumenarekin lotutako lantegiak, ipuin kontalariak eta kirol eskolak aire zabalean. Iruñak dituen hiri gimnasioen azpiegitura aprobetxatuz. Halaber hiriko ingurunen naturalen argazkiak egiteko zenbait ekimen abiatuko dira. Hoien artean nabarmentzen da erronka kolektibo bat, zeinen herritar bakoitzak parte hartzen halko baitu bere argazkiak bidaliz. Iruña Berdea da ekimena udaleko kultura, turismo eta ingurumena hezkuntzako unitaten elkarlanaren emaitza da. Eta izen emateak apirilaren 19 aintzinera egin daitezke. Ibai pasealekua, Medialuna eta Yamaguchi parkeak edo Ziudadela dira Iruña Berdea da ekimenak 3 hileko honetarako proposatu dituen ateraldien helmuga batzuk. Hiriak dituen txoko naturalak ezagutarazteko eta beren berezitasunak azaltzeko asmoz. Adituen bitartez ateraldi bakoitzean parte hartzaileak hiri parketako fauna eta florara gerturatuko dira, izan ere parkek aisiereko eta paseatzeko lekuak izateaz gain, beren txokoetan 100 animali eta landare dituzte. Argaren inguruetan egindako ibilbide geologikoari esker Iruñak eskaintzen duen paisaia aberats eta askotarikoaren jatorria eta eraketa ezagutzera emanen da. Geologian aditua den gidari batek parte hartzailei hiriaren historia geologikoa irakurtzen erakutsiko die. Agertoki berean beste proposamenetako batek fauna du ardatz. Kastorei begira, animali horren portaera azalduko da, non eta harentzat aldatua dagoen eta arrotza den ingurune batean eta bizirautea helburu bakartzat hartuta. Ibaiaren inguruan egindako beste ateraldi batek ezagutaraziko ditu bertatik bertara ingurune naturalaren kudeaketa jasangarrian, zaintzan eta ikerketan espezializatutako basozainen lanak eta gaitasunak. Iruñak atari zabaleko gimnasia praktikatzeko 30 zirkuitu inguru ditu, hiriko auzo eta zonalde guztietan banatuak. Azken hilabetetan eta leku itxietan edukiera mugatua dagoenez, herritarrak zuzkidura hoiek geroz eta gehiago erabiltzen ari dira. Hori kontuan hartuta, Iruña Berdea da ekimenak 3 hileko honetan eskola gidatuak antolatu ditu, non azalduko baita nola erabili behar diren gailuak gorputzarentzat ahalik eta onura gehien lortzeko. Eskolak Milagrosako Iruñako Orfeoi Parkeko zirkuituan izanen dira eta Mendillorriko Lakukoan. Iruña Berdea da ekimenak proposatzen dituen jardueren artean ingurumena eta naturarekin lotutako hainbat lantegi daude. Sendabelarrak ardaz dituen beste proposamen batek parte hartzaileak hiriko ingurunean zeintzuk aurki daitezken ezagutzera eramanen ditu eta ondoren ikasgelan sendabelarren ezaugarri sendagarriak eta erabilera terapeutikoak ikasiko dituzte. Artea ere egonen da natura sentitzea lantegian non parte hartzailei proposatutako baitzaile ingurunen naturalarekin harremanetan jartzea bere sormen gaitasunen bitartez. Iruña Berdea da ekimenaren edizio hontako berritasun bat da erronka partizipatibo bat martxan jartzea eta bertan herritarrei proposatuko zaie hiriko berdegunetako edo espazio naturaletako beren argazkiak bidaltzea. Rebeka Esnaola Kultura eta Kiroleko kontseilaria eta Miguel Pozueta Nafarroko Kirolaren Institutuko zuzendari kudeatzaileak Larrabide Estadioko azpiegiturak bizitatu dituzte. Bertan ari dira gauzatzen Nafarroko 34. kirol jokoak. Larrabide Estadion izan da kontseilaria eta bertan segurtasun neurriak betez egin diren kirol probak ikusi ahal izan ditu.
Antonio Soto artistaren Los Nadies erakusketa inauguratu da Parlamentuko atrioan. Nafarroko Gobernuko Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritzan nagusiak antolatutako memoriaren, bizikidetzaren eta giza eskubideen jardunaldien barruan. Gaur hasiera emango diegu memoriaren, bizikidetzaren eta giza eskubideen jardunaldiei Antonio Sotorekin eta beste zenbait lagunekin egingo dugun solasaldi, olerki, errezitaldi honekin, eta guztiok gonbidatzen zaituztegu jardunaldi hauetan parte hartzera.